Euskaraldian, 11 egun, aho bizi eta belarri prest. Bai, euskeraren alde, euskera jokak egiteko. Baina, ez ete da izango epe laburra, 11 egun bakarrik. Zaila gaitezen, gure bizitza osoan, gure egun eta ardu guztietan, euskeraz egiten. Euskera gure bihotzean eroan behar dugu. Ni kanteu ere euskeraz kanteko tzuet. Hona heldu eta berehala hasi nintzen euskara ikasten. Bide luzea da, baina merezi duela uste dut. Denon artean landu behar dugu kultura eta hezkuntza, eta horretarako ni belarri prest izan dena. Euskara ahalik eta gehien erabiltzen gonbidatzen zaitut. Familian, etxean, eskolan, kalean, lanean. Ni aho bizi izango naiz. 11 egun euskaraz, animatu! Ni zu euskaraz entzuteko prest. Eta zu euskaraz egiteko prest? Herriko jaietan ere, euskara ibili, plazaratu, partekatu eta gozatu!